Grabatzen ari garen unean gaueko 12:23 minutu igaro diren honetan, Urrutiko Etxeak eta Albizuk Etxeberria eta Zabaletaren aurka, Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten Binakako San Fermin torneo nagusiko amultzoko 3. jardunaldiareko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Ilala bizikoa zen, Etxeberria eta Zabaleta ziren favorito eta ez dute gutxik egin. 22 eta 5 menderatu dituzte Urrutiko Etxea eta Albizu, eta honen bestez Etxeberria eta Zabaleta hilaren 14an San Fermin jaietako azken egunean antxa izango dira Iruñeko Labriten jokatuko den final horretan. Gogoratuko dugu biek ala biek irabazi egin zietela Ezkurdia eta Martijari, apur bat gehiago kostazitzaien Etxeberria eta Zabaletari, 22 eta 18 amaitu baitzen norgehiagoka hori azkenerako, eta partidaren zati oso handi batean atzetik joan ziren urdinak, apur bat errazago irabazi zieten Urrutiko Etxeak eta Albizu, kasu honetan 22 eta 17 irabazi zieten azkenerako hauei ere kostazitzaien. Eta gaurkoan berriz Etxeberria eta Zabaleta nagusi izan dira. Partida hasieratik Jon Ander Albizu oso deseroso ikusi dugu, pilota ezin kenduz, ezin gozatuz, galduz, eta horren ondorioz 12 eta 2 iritsi dira lehen etenaldira aurretik. Urrutiko Etxeak 35 urterekin atzelari nagusi izangoen atzelari bat behar du aurrean bere kalitatea erakusteko eta nola baitean bere zigilua uzteko, baina gaurkoan Albizuk ez du gaua izan, benetan oso trakets ibili da partida osoan zehar, oso deseroso, eta Zabaleta aparteko erakustaldirik egin gabe, baina partida oso zuzena eta serioa jokatuta, nagusi izan da atzeko kuadroetan, eta batez ere gaurkoan Peio Etxeberriak egin du nolabaiteko erreibindikazioa, batez ere bigarren zati horretan, 18 eta 4 iritsi dira bigarren zati horretara, eta aspaldi xamar honetan Peio nahiko burumakur ikusi dugu. Badakigu udan zehar pilotariek faseak izaten dituztela, batzuetan hobeto egoten dira, beste batzuetan ez hain ongi. Kasu honetan Peiori bolada nahiko makur bat igarotzea egokitu zaio, galdu egin zuen Zabalaren aurka lauterdiko San Ferminetako final erdia, aurrekoan ere Arkaitz Eskuzarekin Iruñeko Nafarroaren pilotalekuan San Fermin egunez lauterdiko finalaren aurretik galdu egin zuen 22 eta 21 eta 10 irabazten joan ostean, eta horrek moralki ere pilotariari noski eragiten dio. Aurrekoan Ezkurdia eta Martijaren aurka bazirudien Peiok oraindik ez zuela bururik altxa, baina bapatean bigarren zatian berpiztu egin zen, berak hartu zuen bikotearen pisua, berak atera zituen babak heltzetik, eta gaurkoan ez aurrekoan bezala, ez baitu aurrekoan bezain besteko erakustaldirik egin behar izan, baina gaurkoan ere aurpegia erakutsi du hasieratik, aurpegia eman du, eta naiz eta gorriek inondik inora ez duten euren maila eman eta ez diren hurbildu ere egin, Peiok oso partida ona atera du, eta hori aipagarria da, batez ere beretzat oso garrantzitsua izango da datorren astean hasiko den Mastersari begira, oraindik ere jokatzeko daukala ere San Fermin torneoko final hau, baina B-seriean arituko da Aimar Morga Etxebarriarekin, eta gaurkoan Jakarekin esan dugun bezala, ez? Erik Jakak ere erreibindikatu behar zuela une horretan, Ugarte Mendiarekin batera berdina tokatuko zaio nolabait Peio Etxeberriari B-serieko txapelketa horretan. Azkenerako 22 eta 5, esan bezala ez da kolorerik izan partidan, Etxeberria eta Zabaleta oso nagusi, batez ere Peiok aurrean oso partida serioa eta ona jokatu du, eta ikusiko dugu gea zein izango dituzten aurkari igandeko final horretan. Bihar jokatuko baitute, jada gaur partida erabakigarria, batetik Artolak eta Iztuetak eta bestetik Peña eta Mari Ezkurrenak. Partida horretan garai irteten dena Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka izango da. Gogoratuko dugu beraz, Etxeberriak eta Zabaletako 22, Urrutiko Etxeak eta Albizuk 5, Etxeberria eta Zabaleta San Fermin torneo nagusiko finalean.